Azteko nik uste dut gaur, osteguna, oraindik pizkat estalita daukau zerua, baina iragarri eta dauden bezala, eguraldi ona egingo du aurtengo inauterietan. Horren hori berrikuntza da, ze azkenen gola urtetan eguraldi txarra izan dugu. Bat, bi, gaur eguena, eta ia hasitako ibilbideari jarraituz, Bilboko musika talde batez ere rock pop inguruko taldeei eman diegu aukera bat, inauterietan parte hartu, eta inauteriak pizkat aberastu eta pizkat erritmo pizkat ipintzeko. Musika topera! Dago, badakizue, ostiraletan egiten dela farolin eta zarambolaz inauterietako pertsonai simboliko horien inguruko epeiketa egiten da Plaza Berrian, eta azken urteetan oso ondo egina, baina normalen egiten zuten edo antzerki talde edo talde profesional batek ero batzuk egiten zuten epaiketa hori. Guk nahi izan duguna da, fiskat, inauteriak, bakoitzak egiten duen inauteriekin, danok nartean egiten duen inauteriak pasatzeko parte hartzaile izan behar dela. Horren aurtengo berrikuntza da, epaiketa hori egingo du jendeak, egingo du profesionala ez diruz, ez dena profesionala, baina harimaz profesionala dena. Zapatua beti izan da egun nagusia, egun eskat simbolikoena, ez? Ba, jendeak aparte lan gutxiago egiten duela jendeak eta libre daukala, bai izan da Bilboko inauterietan egun garrantzitsuena edo pisutzuena. Bi gune daude, bi inauteri gune, egunez, 12-7etara, Gran Bia ardatz arduta, Albia, Ensantxeko plaza, eta Foru Aldundi hortan olako lauki bat egiten da. Eta bertan, ja ez daude ekintza, bueno, ekintzak egongo dira, programazioa dago, estenatokiak daude, fanfarria daude, eta gauza asko dago, baina guk garrantzitzen esaten dugu beti, gune bat dagoela, eta bertaratuko den pertsona bakar, bikote, irukote, familia, kuadrilla, ero nahi duenak, bai, erosketak egiteaz gain, ero jatekoak erosketaz gain, gero momentu atean, nik orain dudan kapela, ero betaurreko batzu jantzi, eta nahikoa dela, horrelako zerbait hartu, eta inauterietan murgiltzea, ez? Azkenean, ez da ikuskizu bat, azkenean da norberak daukan gozamen hori, daukan zen kaotiko hori atera, eta lagun artean, dadun artean, egitea, horrelako inauteri parte hartzaile bat. Zazpiretan gero zazpikaletara pasatzen da eta zazpikaletan jarritzen du jaiak. Eta orduan berrikuntza bati ekin genion iaz eta izan zen, bueno, azte nagusian egiten den bezala, hasiera bat eta bukaera bat, egun horrek ere merezi zuela hasiera bat eta bukaera bat egin. Orduan 12etan emango zaio olako plaza borobilean, emango zaio hasiera olako ritualizazio eder batekin, baina ez dut kontatuko zer, ze bertan ikusi beharko dugu, eta gero zazpiretan ere bukaera, lehenengo zati horri bukaera emango zaio ere olako ura ikusten dut hor, Bilboko ura ikusten dut, orduan Bilboko ura zer den dan dakigu, eta horrelako Bilboko ur olako ekintza celebre eta ikusgarri batekin emango zaio bukaera, zati horri. Hortik, joango gara, Santiago plazara, eta Santiago plazan miraria egingo da, nola ez? Guk herriaren nahiak eta herriaren borondateak beti mirariak egiten ditu, ez? Gizarte aurrera ateratzea, baur ere mirari bat egongo da, eta agian bertako iturri horretatik ura atera beharrean beste zerbait irtengo da. Jendeak parte har dezan, garrantzitsua da jendeak ere ideiak eman, antolaketan parte hartu, eta gero nola ez, antolatutako horretan, ibili, jardun, gozatu eta bestea. Atera, barruan duzun, pertsona kaotiko hori, divertigarria eta etorri Bilbora eta sortu inauteria zedelun artean 2016ko inauteriak sortuko dut. Aurten ez du biharko!